Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuk zure sarbitzariak santu egiten dituzu. Iguzu Espiritu Santuak gugan piztu dezala Felipe Neri santuaren bihotza kiskali zuen zu ura berarekin. Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik, egun haietan Miletotik mandatua bialdu zuen Paulok Efesora, Eliz elkarteko arduradunei dei eginez. Etorri zirenean esan zien, badakizue nola jokatu dudan zuekin Asia probintziara iritsi nintzen lehenengo egunetik. Apaltasun osoz sarbitu dut jauna, eta negar artean judutarren azpikeriek sortu dizkidaten probaldiak direla eta. Ez dizuet zuen onerako izan daiteken ezerukatu. Jendaurrean eta etxez etxe predikatu eta irakatsi dizuet. Judutarrei naiz greziarrei jainkoagana bihurtzeko eta Jesus gure jaunagan sinisteko arrenka eskatuz. Eta orain Jerusalenera noa, espirituak behartuta, han zer gertatuko zaidan jakin gabe. Dakidana hauxe da, Espiritu Santuak hiri guztietan esaten didala kateak eta nekeak zain ditudala. Baina biziak ez dit ardura, nire ibilaldia burutu eta Jesus jaunak eman zidan egitekoa bete ezkero, hau da, berri onaren aitormena, jainkoak digun maitasunaren aitormena, egitea bete ezkero. Eta orain badakit, zuen artean, jainkoaren erreinua iragartzen ibili den hau ez duzuela zuetako inork berriro ikusiko. Horregatik, argi eta garbi esaten dizuet gaur, nik ez dudala nire gain hartzen inori gertatu daiteken erantzukizunik. Izan ere, ez deteta inoiz uko egin jainkoaren asmoa oso-osorik zuei adierazteari. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan, atsedenezko urbizitara ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek begiak zerura jaso eta esan zuen, aita, iritsi da ordua, azaldu zure semearen aintza, semeak zure aintza agertu dezan. Gizon emakume guztien gain aginpidea eman didazun ezkero, betiko bizia eman dezaiela arek zuk berari emandakoei. Hau da betiko bizia, zu egiazko jainko bakarrori eta zuk bialdutako Jesus Mesias ezagutzea. Nik zure aintza azaldu dut munduan, zuk eman zenidan egitekoa betez. Orain aita, emaidazu aintza zure ondoan.
Eman mundua mundu izan baino lehen zure ondoan nuen aintza. Agertu dizuet zure izena mundutik, agertu diet zure izena mundutik bereiztu eta eman zenizkidan gizon emakumeei. Zureak zenituen, zuk neri eman zenizkidan, eta haiek onartu dute zure hitza. Badakite orain, zuk eman didazun guztia, zugandik datorrela. Zuk niri eman zenizkidan hitzak, eman dizkiet nik, eta haiek onartu egin dituzte. Eta benetan jakin dute, zugandik natorrela, eta sinistu zuk bialia naizela. Hauen alde erregutzen dizut, ez dut munduaren alde erregutzen, zuk eman dizkidazun guztien alde. Zureak direlako, bai, dudan guztia zurea da, eta zuk duzuna nirea, eta hauekin azaldu da nire eintza. Ez naiz aurrerantzean munduan egongo, hauek bai munduan jarraituko dute. Ni berriz zuregana noa, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko lehenengo irakurgaian, nahiko dugu San Pablok Miletotik bialdutako mezua, Efesoko kristauei. Mileto famatua da, bertan hasierako aintzineko filosofo ezagun bat sortu zelako Tales. Berak zioen, gauza guztien argea, gauza guztien printzipioa hura zela. Eta hoi Kristoren aurretik, izan dutko filosofo ezagun bat, helenikoa, griegoa, nahiz eta gaur egun zonalde guztiaiek Turkiakoak izan, eta politia da ikustea, San Pablo nola ibiltzen zen toki guztiaietan. Eta baita ere ikusten dugu bere konpromisoa, aipatzen du, aitortzen du, negar egitera aiatu zela, bere arrazakoek, bere herrikideek, beste judutarrek, bere kontra indako azpikeriak zirela eta. Eta gaur, entzun dugun irakurgaiontan, lehenengo irakurgaiontan, politia da baita ere, ze sentimenduakin, esaten dien San Pablok, badik joala, Jerusalen aldera, eta ez ditula gehiago ikusiko. Hain zuzen ere, pentsatu dugu, garai hartan etzela viajatzea gaur egun bezala. Eta garai hartan askozaz ere zailagoa zela, eta horregatik ala esaten die bihotzetik. Evangelioan ere entzun dugu, Jesusen otoitz sazerdotala. Aitari eskatzen dio, berak emandako guztien alde, bere hartaldearen alde. Eta da pixkoat, ejemplua, apez guztiok, bai apez ministerialok, hau da, apezgoan sakramentua hartu dugun guztiok, eta baita ere gaineko kristau guzik, bere apezgo errealari dagokionez, jangoikoari nola erregutu behar diogun, denen alde. Hoxe da, Jesusek emandako ejemplu ederra, erregutzea, jangoikoak gure inguruan jarri dituen guztien alde. Eta gaur Elizak santu bat ospatzen du, San Filippo Neri, hain zuzen ere, italiarra, San Inazio Loiolakoaren garaikidea, 16. mendean, eta gainera, San Inazio Erroman egondu zen, bere bizitzako azkeneko urtetan, eta han ezagutu zuen Filippo Neri, eta gainera adiskide onak ziren. Filippo Neriren, esan genezake, ezaugarririk nagusiena, edo bi ezaugarri nagusienak, 3 esango ditut, 3 ezaugarri nagusi. Lehenengoa, umore ona, oso umore oneko pertsona zen. Parra eragiten zuena, bromista, divertigarria, berarekin oso gustora egoten zen jendea. Eta hori da, gauz bat, esan genezake, jangoikoaren begietan asko balio duena. Gure ingurukoei, bizitza alaiagoa, bizitza atseginagoa, bizitza divertigarriagoa egitea gauza ederra da. Eta santu honek karisma hura eduki zuen. Bestaldetik ere, beti gazteen alde izugarrizko lanak egin zituen Filippo Nerik. Berak halako preokupazioa zuen Erroman garai hartan, 16. mendean, zenbat gazte ibiltzen ziren, batzuk galduta, beste batzuk zer egin etzekitela, eta oratorioak, otoitzerekoak prestatu zituen haientzako. Eta halako aktibidadeak eta antolatzen zituen, haiek alde batetik divertitu eta bestetik errezatu eta jangoikoa hobeki ezagutzeko.
Eta hortan, pixkat gero, esan genezake baita ere bea baino behandugo, 19. mendean, San Giovanni Boskok, San Juan Boskok ere karisma hoixe eduki zuen. Esate baterako, Filipo Nerik antolatu zuen Erroman, halako gero tradizioa bilakatu den peregrinazio bat. Esan genezake, Nafarroan Javiera dan bezala, edo Gipuzkoan Itziarko martxa, han 7 elizen ibilaldia, lezettekieze, 7 eliza. Eta dira 4 basilika nagusiak, San Pedro, Santa Maria, San Juan, eta azkenekoa da San Pablo, eta tartean beste 3 eliz ere importanteak, San Lorenzo, San Sebastian, eta Santa Croce in Jerusalemme, Jerusalengo Gurutze Santuaren eliza. 7 horiek, batetik bestera joanez, bakoitzean zehozera errezatuz, oinez, eta gaur egun ere jende dezentek burutzen du peregrinazio hori. San Filipo Nerik hasiera eman zion peregrinazio edar hori. Eta bere azkeneko ezaugarria, eta honekin bukatuko dut, da bere mistizismoa. Jainkoaren ganako maitasuna sentitzen zuen. Egia da, askotan guk ez dugu sentitzen, eta guretzako jainkoarekiko maitasuna intelektualagoa da, ez dago gaizki. Baina santu batzuk eduki izan dituzte halako dohain mistikoak bezala. Eta horietako bat, esate baterako ezaguna dira estasiak, igual Santa Teresa Jesusena, eta halako santu batzuk egondu ziren, zera bereziak eduki zituztenak, baina Felipe Nerik eduki zuen sentitzea bihotzean. Eta halako berotasuna, kiskali bezala egiten zion bihotzak. Batzutan kanpora atera, zuen lotara izarditan da izugarrizko beroa, eta jainkoaren maitasuna modu hortan sentitzen zuelako izaten zen, berak edukitzen zuen zea hori bero hori, berotasun hori bihotzean. Jainkoa maitatzen zuen bihotzetik, eta jainkoak eman zion maitasun hori benetan fisikoki ere sentitzea. Eskatzen diogu bada, Filipo Neri guri ere eman dezagula, pixkat bere umore honetik, beste etaz preokupatze hori baita ere, eta oso bereziki gaztetaz, eta baita ere jainkoa maita dezagula bihotzetik. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, oso bereziki koronavirusetik eta irtetzen ari diren lurraldeen alde. Beti zuhurtziaz, beti prudentziaz aurrera segi dezaten. Eta oraindikan bete-betean sartuta duten guztien alde ere asmatu dezatela, baita ere prudentziaz eta zuhurtziaz eta aurrera segitu eta atera daitezela egoera edo tunel honetatik. Jaunaren laguntzaz eta denok parte hartuz. Ogia tardoan eskaintzen dizugu, ogi tardoiekin eskaintzen geragu. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan, jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, zuri gorespen sakrifizio hau eskaintzean arren eskatzen dizugu Felipe Neriren eredua jarraituz zure izena beti handiagoa eta berari aintza eman dezaiogula gure senideei sarbituz. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jainkoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen on nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jainkoiko al guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko
gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospeta hiltza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin. San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zuria dezu erregetza,
zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo, gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk zeruko ogiz janaritu gaituzu. Iguzu San Filipo Neriren antzera, guk ere beti benetako biziko iturritik edateko desioa izan dezagula Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Agurrama errokiz betea, jainkoaren grazizko lorea, itxaropen ustelik gabea, ama pozez jainkoa kasea, zu Maria.